Platzforkopseko mugimendua guretzako izan da aukera bat identifikatzeko mugimendu kooperatiboaren digitalizazioa eta ekintzailetasunaren bitartez nola bideratu daitekeen hau. Hau horrela izan da, ezagutu genuen iniziatiba berri hau New Yorkeko New School Unibertsitatean gertatzen ari zela, eta bertara egin genuen bisita bat 2020ko otsailean Mondragon korporazioko jendeekin eta Mondragon Unibertsitateko beste batzukin, eta bertan ikusi genuen aukera ona zela batez ere Mondragoneko esperientzia kooperatiboarentzako horrelako ekarpen berritzaileak edukitzea, mugimenduaren digitalizazio hori lortu ahal izateko. Hau horrela izan da, eta pandemian sartu ginela, formakuntza bat martxan ipini genuen elkarlanean, New Schoolekin, eta kurso labur horretara izen eman zuten 200 pertsonak, 20 herrialde baino gehiagotatik, eta bertan ikusi genuen mugimendu hori globala zela. Eta formakuntzaz aparte, ere martxan ipini ditugu inkubazio prozesuak, eta lortu dugu 10 Platzforkop inkubatu ahal izateko. Eta horrekin, bai formakuntza eta inkubazio jarduerak aurrera eramanez, ikusi dugu proiektu honek badaukala indarra, datozen hilabete eta urteetarako. Mugimendu horren oinarrian ikusi dugu, gu konektatzen genula New Yorkeko unibertsitate horretan gertatzen ari zanakin, baina berehala konturatu ginen formakuntza martxan ipintzerak orduan munduko herrialde eta txoko ezberdinetatik interes hori erakusten ari zirala. Ulertu duguna da, mugimendu global badala, ez dela herrialde konkretu batzutan gertatzen ari, baizik eta mundu mailan gertatzen ari dela, eta nik uste munduak identifikatu duela mugimendu kooperatiboaren digitalizazioan aukera aparta bat garapen ekonomiko eta garapen soziala lortu ahal izateko.